NP Moi musa inspiratu nire hitzak eta egiaz bete itzazu, esan bereia. Nik ikusi ditut oso gauza interesgarria grafitoen latinean. Berez gauza arraroak ere bai, eta ez da latin klasikoa inola ere ez, baina horrek niretzat ez du esan nahi faltsuak direnik baizik eta zehozer ikertu behar dela oso gutxi ezaguna dauen ikerketa batean, eta da latin bulgarra. Latin bulgarrari dagokiona. Zergatik daki latin bulgarra dela, kontestualizatzen badugu, epigrafia mota hau ez da epigrafia monumentala edo ofiziala egiten zena transportadorearekin edo kartabon batekin edo baizik eta hizkuntza honek erantzuten die komunikazio espontaneo edo momentu batzuei eta irudimena ipini beharko da ulertzeko testu jakin horiek zertarako egin ziren, nork egin zituen, zergatik, non, ze testu ingurutan, eta horregatik asko hitzaldi batean defendatu nuen irudimenaren importantzia grafitoa ia ikertu gabe dituenean oraindik ere, sartuta berri pelikula honetan. Kontestualizatzeko adibide bat ipiniko dizuet, adibidez hemen ikusten dut, hemen irakurtzen dugu, nahi zet sumo liberate. Nahi zet sumo ez da latina. Euskara bada ez dakit, nahi antroponimoa bada gaur egun nahia, baina ez dakit euskara den, edo zeta, edo zer den. Berez latina ez da, kontutan hartu behar dugu, kontaktu bat zegoela, latina eta beste hizkuntza edo beste hizkuntza batzuen artean, ez? Liberate bai latina da, imperatiboa da, aurriko grafitokoa bezalakoa, baina pluralea. Irudimena erabiltzen badut, pensatzen dut, norbaitek idatzi zuela arriba honetan, nahi zet sumo, hau da, nire hiru kide horiek askatu. Argia hartu, argia bota, preso zeuden tokira. Nahi zet eta sumo. Ez dakit mangoak. Adibidetzat ekarri dute, besterik gabe. Latin arrunta, latin bulgarra zer da. Wikipediak esaten du euskaraz, Erromatar Inperioaren garaian herritarrek hitz egiten zuten hizkuntza mota zen latin klasikoaren aurrean. Latin klasikoa ez den hizkuntza bat da, ikusten dugu. Erromatar Inperioaren garaian herritarrek hitz egiten zuten hizkuntza, herritarrek hitz egiten zuten. Ez epigrafia monumental ofiziala edo literaturan topatzen dugu latina. Hori Erromatar Inperioarena, nik uste dut herritarrek hitz egiten bazuten, Erromaren hasieratik hitz egiten zen hizkuntza dela, eta ez Erromatar Inperioarena, berez. Askotan latin berantiarra izena ere hartzen du, hau da, erromantze hizkuntzak sortu baino lehenagoko mintzaila izan da. Hori ere, uste dut ez dela egokia, ze latin berantiarra edo latin tardio da, apaizek erabiltzen zuten bigarren mendetik aurrera, San Agustinek, Tertuliano, San Jeronimok, Vulgata idatzi zuenean, Biblia latinera pasatzen, erabiltzen zuten hizkuntza bat literarioa zen, abe bai, ze idazteko pentsatuta zegoen, eta haiek nahi zuten kaleko latinatik ezberdintzea. Ze kaleko latina paletua edo zen, orduan haiek nahi izan zuten haien hizkuntza hori ezberdina izatea. Berez, nire ustez ezin da latin berantiarra deitu. Izen asko ditu. Batzuek esaten dute latin popularra. Beste batzuek esaten dute eguneroko latina, edo latin familiarra, romantzea, proto-romantzea, hori da kronologia ere gehiagik kontutan hartzea. Esaten dudan bezala, pensatzen dudalako latin hori
hasieratik existitzen zela. Gaztelaniaz artikulua landutago dago, eta esaten du hemen, bukaeran, el latín vulgar era el latín mismo, un idioma vivo y en constante evolución, mientras que el latín clásico solo se mantenía en la literatura y administración como el lenguaje escrito oculto para facilitar la comunicación entre las provincias romanas. Antzinean, konstienteak zirela beste latin bat zela literaturan erabiltzen zena, ari dago, Quintilianok adibidez, esaten du oso argi gauza bat dela latinez hitz egitea eta beste gauza bat dela gramatika hitz egitea. Edo Ciceronek lagun batik atetzen dio gutun batean, ea ez zaion iruditzen bere gutunetan latin vulgarrez hitz egiten duela. Wikipedia ez denez oso iturri autoritate handikoa, ekarri dut hemen beste definizio bat Perseus base datu orrialdekoa, hau da literaturan topatzeko edozein testu, latinez edo grekeraz, eta ez bakarrik, eta hemen bai autoritate handiko iturria dugu, eta esaten du, a term used in contradistinction to the classic Latinity, berriro ere, ez dela konfunditu behar, ez dela Ciceronen edo Cesarren latina, dio, to designate the speech of the common people. Jende arruntak egiten zuena, at Rome and in the provinces, which later became the basis of the modern Romance languages. Later, horregatik romantze edo proto-romantze izenarena, zait iruditzen egokia. Iturriak oso gutxi dakigu latin vulgarrari buruz, zeba, no one, hau da Perseus bebai jarraian, no one deliberately wrote in vulgar Latin, hau da, inork ez zuen nahita idazten latin vulgarrez. Bakarrik, bakarrik akats ortografikoak edo sintaxis akatzak egiten zirenean, gelditzen zen idatzita in an enduring form, zorionez guretzat, latin vulgarra. Horregatik, errors ortografian sintax, akatsak, ortografikoak eta sintaxis akatzak inskripzioetan iturri importanteena dira, ezta? Eta gero, Appendix Probi oso interesgarria da katalogo bat, eta akatsak esaten ditu, adibidez esaten du nunquam, nunqua, hau da, eme batekin bukaeran eta ez eme gabe. Orduan, akatsak komentatzen dituenez, guretzat kriston importantea da. Eta Pompeiako inskripzioak dira importanteenak, ze testu ingurua antzekoa da. Haientzat gertatu zena izan zen tragedia handi bat, baina guretzat oso gauza zoriontsua izan zen, ze topatu ditugu komunetako ateetan edo mutetxeetako hormetan ipintzen ziren lelokeriak, gaur egun bezala, eta hori zega berez benetako latina, nire ustez. Espainian, Afrikan, are also useful in tracing dialectic changes. Oso importanteak dira, jakiteko zeintzuk diren ezaugarriak, dialektalak, ez? Latin bakoitzan erazikaro, beste gauza bat. Latin vulgarra, nongoa, noizkoa, ze betidanik hitz egiten bazen, eta toki guztietan, eta toki erromatara oso zabala zen, komentatu behar badu nolakoa zen latin hori, ze, nongo latin hori, edo noizko. Kapito? Ezaugarriak dena den, ezagutzen dira pizka bat, hainbat adituk ikertu dute, adibidez Bananenek, finlandarra dena eta autoritate handiena dena, edo Grantet, edo German, eta zehozer jakiten da, ez dizuet txapa handirik botako, gainera eman dut eguna 9:00-etatik 4:30 arte klasean eta beste batez, baina zehozer komentatu behar dugu, zuek geroago jarraitzeko ikusiko duguna grafitoetan. Orduan, arreta, dizkipuli. Importanteena, bokalekin, zer gertatu zen, 10 bokal zeuden latin klasikoan, 5 luze eta 5 motz. 5 gelditu zenean azkenean.
zer gertatu zen, kantitatea ezberdintzari utzi zioten, eta orduan hainbat aldaketa gertatu ziren, 5 bokal azkenean gelditzeko gaur egungoak. Adibidez, I breve, I motza, luze bihurtu, edo U motza, o luze bihurtu, hori ikusten dugu, bereian, edo diptongoak AE, E bihurtu, hori ikusten dugu, Eneaz, edo AU bihurtu O, adibidez hemen esaten du ez, rure landetan eduz, urbe aeduz, bai? Orduan, bueno, paletua zen edo ez. Gero komentatzen duzu zer aditzei buruz, baina ez geroago barkatu. Bale, kontsonanteak, importanteena da, asimilazioa, hemen duzueti, sekuentzia, bokal aurrean, edo C, K, hauskatzen zera latinez, edo G, E, edo I aurrean. Hau da, zuek ulertzeko, zergatik gaztelaniaz kake, kiko, ku, eta za, ze, zi, zo, zu, ezberdin idazten dira. Galdetu diozu, zegoen burua inoez. Bueno, beleian, nik uste dut badagoela erantzuna. Ikusiko dugu berago. Beste gauza importantea da, B eta V nahaztu, gaur egun bezala. Azpira da, osea, atxerik ezena hauskatzen, eta horren ondorioz ezen idazten. Edo bukaerako konsonante batzuk ez ziren ez hauskatzen, ez ziren idazten. Adibidez, azkeneko M, akusatiboaren M, edo azkeneko S, nominatiboaren S, ez pluralarena, hori mantendu da eta badaukagu. Edo azkeneko T aditzetan, ez, zu, son, eta horrela ez. Eta gero komentatzen duzio zer, bueno, gemina da hau, bi konsonante berdinak, baina hau italian batez ere gertatu zen Espainian, ikusten dena da, simplifikatzeko joera dagoela, adibidez, subponere, azpitik ipini, edo hipotesia hitza dena grekeraz, berdina, gaztelania da suponer, P bakarra. Baina ingelesez suppose, bi perekin. Hau da, hau, beleian ez du ikusten, baina koherentea da hori, ze Hispanian geminadak simplifikatzen baziren. Hau zera, behiko bananen, da esan dizuedana, introduzion al latin bulgar da nire badenekun, nire ikerketak egin ditut ia liburu bakar batekin, karreran gomentatu zitatena latin bulgarra ikertzeko. Bidena barrez dut ulertzen, zekatik batzorde komisioko giden txostenetan, bibliografian ez dena agertzen, ezin dut ulertu. Baina, bueno, que la M final era caduca desde la época arcaica está ampliamente probado por las descripciones, aun las de carácter oficial desde el siglo III antes de Cristo. Quintiliano ere esaten du. Hau da Granvent liburua, introducción al vulgar, la S final se pierde frecuentemente, bidena barbeitu hemen Ciceronen hitza, Politius, liburuan, organitzen da. Quintiliano ere esaten du, en las descripciones primitivas la S se omite con toda libertad, pero más tarde aparece en general correctamente hasta el siglo II de nuestra era, bereiako grafitoa dira batez ere 3. mendekoak. Orduan, la supresión es más común en el nominativo os o us, tate, daukaguna, non nahi, bereian, nominatibo horretan falta dela. Hori dela eta, ikus daiteke adibidez, Bonu, Cornelio, Terentio unu, Bonu unu bezalako marku bat daukagu, eta Cornelio, Terentio bezalako izenak o bukaerarekin, asko. Las formas sin S volvieron a hacerse comunes y prevalecieron en la Italia central en el siglo III, ello por eius, Liberio, etc. Ez da, arraroa, beleian topatzen duguna, berez, latin bulgarra kontutan hartzen badu. Importantzia zen bebai, bost deklinabide zeuden latinez, latin klasikoan, eta gero eta gutxiago egon zen, desagertu arte ez da, orain badaukagu maskulino eta femenino, hainbat hitz 3. deklinabidekoak, baina batez ere, 4. deklinabidetik 2. pasatzen zirela, zergatik,
bietako izenak maskulinoak zirelako eta nominatibo biek bukatzen zuten us. Orduan jendeak konfunditzen zituen eta azkenean hizkuntzak simplifikatzeko eta errazago joera duenez, zergatik edukiko ditugu 5 deklinabide batekin gustora egon algarenean. Hori gertatu zen. Eta 5. deklinabidetik lehenengora pasa. Zergatik, bi deklinabide hauetako izenak dira femeninoak, orduan jendeak pasatzen zituen 5.nekoak lehenengora. Zergatik, 5. deklinabidean latin klasikoan ja 5 edo 6 hitz, besterik ez zegoen, orduan ez implementable. Deklinabide oso bat mantentzea 5 hitzetarako ez da. Ez dakit, ahalden esan, beleian, 4. eta 5. existitzen diren. Ni ez naiz ausartzen zen, 4. deklinabideko 2 hitz bakarrik topatu ditut eta ez naiz fidatzen nahiekin, gero esango dizuet zergatik. Eta 5. deklinabideko hitz bakarra topa dut eta ez naiz bateren fidatzen berarekin eta jakiko duzu zergatik. 3. deklinabidetik pasatzea 2.era ere gertatu zen eta pauperum adibidea ipintzen digute. Hau da, 2. deklinabideko, 2. eta lehenengo deklinabideetan sartzen den adjetibo normal bat, esan dezagun. Normal ze gaztelaniaz ezberdintasuna bazuen ja. Eta hau, hain zuzen ere, pauper adibidea topatzen dugu bereian, 2. deklinabidean sartuta, ikusiko dugu. Gero gertatzen zen substitutions of nominal endings in pronominal declension. Hau da, pronombre bat deklinatu izena balitz bezala, badugu adibide bat bereian. Numerus irregular comparatives and superlatives made from superlative forms. Badugu adibide bat bereian. Melior, bonus adjetiboa, ona, txintxoa, melior zen komparatiboa eta melius superlatiboa. Batokatzen dugu melior, superlatibo bezala funtzionatzen eta adverbio bezala funtzionatzen adjetiboa denean. Bla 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 bla. The use of the normal imperatives, fake, duke, eta bar, for usual fak, duk, klasikoan. Bale, ikusi dugu lehenengo argazkian dik bihurtu denaz da. Orduan zergatik ez da dike eta ez dik duk fak bezalakoa. Bueno, dik ze bihurtu da, di, eta zeori erori. Baina eske, fake, duke, zer bihurtu dira ba? Fake, az. Duke, conduce, induce, produce, deduce, seduce. Orduan niretzat guztiz koherentea da dik topatzea. Sintaxian, neutroaren desagerpena oso gai potoloa da eta zehozer komentatuko dugu geroago. Landu zen, gaztelaniaz, maskulino eta femenino bakarrik existitzen da. Eta noizbait gertatu zen hori. Eta nik uste dut bereian, zehozer ikus dezakegula. Eta deklinabidea galdu zen. Zer gertatu zen ba? Azalduko dizuet pizka bat zer gertatu zen. Latinak deklinabidea zuen. Nominatiboa da nor edo nork egiteko. Subjektua eta atributua egiteko. Bokatiboa zen deitzeko bakarrik. Interlokutorearen izena, ipintzeko. Akusatiboa zen objektu zuzena egiteko eta nora eta norengana. Genitiboa zen noren egiteko. Datiboa nori eta norentzat, hau da, zeharkako objektua, eta ablatiboa zen zirkustantzialak egiteko guztiak. Nora eta norengana izan ezik, hau da, non, norekin, nondik, zergatik, nora. Gero eta gutxiago gelditu ziren irabazle bakarra gelditu arte. Adituen arabera akusatiboa da irabazlea, the winner, akusatiboa. Akusatiboak inbaditu egin zituen beste kasuen funtzioak. Erabilera desegokia egiteagatik jende arruntak, bai? Klasikoan, ablatiboak eta akusatiboak bazituzten preposizio batzuk dagoeneko, baina bakoitzak bazituen bereak, eta ez ziren nahazten. Ikusten da latin bulgarrean nahazten direla, ablatiboak hartzen dituela
akuzatiboarenak, eta alderantziz, genitiboa agertzen dela preposizio batekin, eta hori latin klasikoan ezin zen egin nominatibo, vokatibo, genitibo, genitiboarekin ez zen preposizioarik egitzen. Jendeak ipintzen zituen, zergatik ematen zielako esan nahia eta funtzio sintaktikoa. Hori dela eta hitzaren bukaera desgastatu egiten da. Gauza natzekoa gertatzen da, nik Gipuzkoan entzuten dut askotan jendea esaten duela ez nuen egin porque ez nekien egin behar zela. Porque hori ipintzen da. Horren ondorioz gero elako pikutara. Eman mende pare bat eta elako agur. Horrela jarraitzuz gero. Ez dakit ulertzen duzuen. Horrelako gauza bat gertatu zitzaion latinari. Jendearen ez jakituriagatik. Azkenean, jendeak sintaksia ez jakiteagatik. Transitibitatea ez ulertzeagatik. Euskaraz, bat ez badugu ipintzen, ezin da jakin kien a kien. Ni zu maite. Zer? Nik zu edo zuk nik edo zer. Latina gauza bera gertatzen zen eta nominatibo eta akusatibo artean zegoen kontu hori. Ulertzen da. Zer gertatzen da, azkeneko M akusatiboarena erortzen bada eta nominatiboaren azkeneko S erortzen bada. Eta geldituko dela, adibidez, bigarren delinabide hartuta, U bat, O bihurtzen dena. Osea, biek bukatzen dute O. Orduan, Julio, Marco, bidet, kien beha kien, auskalo, ezin da jakin. Sintaxiaz kontrolatzagatik hori gertatu zitzaio latinari. Eta ea zer gertatuko zaion euskarari kabiek jaten jarraitzen badugu. Bukatu da txapa. Eskerrik asko, dizkipuli boni. Grafitoak ikusiko ditugu. Hemen zer ikusten dugu. Ad Minerva. Ad preposizioa erabiltzen zen akusatiboarekin eta zen egiteko nora eta norengana. Orduan hemen egon beharko zen M bat, baina ikusi dugu ez dela arraroa ez egotea. Latin bulgarra delako. Hau nik uste dut inskripzio votiboa dela, kor bat agertzen da, idatzita, ez dut ikusten argazkian, baina kor, bihotza, neutroa dena, hirugarren definibitekoa, eta Minerva, orduan ulertzen da, nire bihotza Minervarentzat, Minerva da jainkosa, Atenea, Grezian. Eta zeratik dakindik hori preposizioa dela, T batekin agertzen denean, bananenek esaten dit los dobletes ad, aput, parecen haber coexistido desde época muy antigua. Gainera, Epigraphic Data Banken topatu ditut adibide pilo bat, ad ordez orduan. Nik uste dut hori zedela. Orduan, hemen zer gertatzen da, botiboa bada, zeberez, bihotza, ad Minerva. Minervaren gana, ez du zentzurik, ez? Nik uste dut hau datibo bat dela. Nori bat, edo norentzat, nire bihotza, Minervarentzat, esan dugun bezala. Orduan, zer gertatzen da, datiboa ez dagoela egina, egin beharko zen bezala, hau da Minervae, bakarrik eta preposiziorik gabe, baizik eta ad Minerva, akusatiboarekin agertzen da. Behitu zer esaten duen hemen. The dative of indirect object by ad. Eta esan dugu ez, akusatiboak hartzen dituela besteen funtzioak, ez? Hemen esaten du, ez da? The accusative tended to assume the functions of other cases. Ez da adibide bakarra. Hemen kontogatos, ad, keakia, mea. Kontogatos izen darra omen da, eta agian dedikatzailearena, eta esaten du, ad, keakia, mea. Osea, nire zehaziaren txat edo. Gauza bera, ad, keakia, mea. Keakia, mean ipin ordez, bai? M gabe. Ondorioa, nirea, iritzia da, Datiboa ez da existitzen, 3. mendean. Grafito hau ez dira 3. mendekoak. Datiboa ja pikutara joan da. Adituek, pensatzen dut, ez dakite noiz galdu zen datiboa, baina pensatzen dute datiboa genitiboa baino lehenago galdu zela. Eta genitiboa pensatzen dute 3. mendean hasi zela ja galtzen. Ikusiko dugu, beleian, zer gertatzen den genitiboarekin. Genitiboa, noren, egiteko zena,
AE, femeninoa bukatzen zen. Pompeiae, Valentina, ikusten dugu hemen, moztuta dago, orduan agian hemen beste ebatzegoen. Orduan hemen ikusten dugu genitibo bat, ezta? Genitiboa erabiltzen zen horrelako kontestuetan propietate markak egiteko. Orduan, ontzi hau Pompeiarena zen. Gardito hau da eponimoa, hori eman diona izena etxe hori, bosgarren sektoreko komentatu duen etxe hori eman zion izena. Hemen ez da oso ikusten, baina emandako irakurketaren arabera Pompeia ere ipitzen du orduan bigarrena. Hirugarrena, Fortunate. Ikusi dugu AE bihurtu zela, ezta? Fortunate horrela ez da ezer. Latin klasikoan, baina Fortunatae ipitzen badu, orduan da de Fortunata. Eta hemen biupilke ipitzen du, eta uste dut gauza bera dela, Japax bat izango zen, unikun bat, bakarrik grafito honetan topatutako izena, balian indigena, baina nik ulertzen dut biupilkae edoz biupilkarena dela ontzi hau. Beste bat, bosgarren genetiboa, femeninoa, bitae. Eta hemen, agertzen dira bizitzari buruzko estena batzuk, adibidez hemen bi daude kaka egiten letrinetan, ez egita, bai? Gertu eta komentatzen zehozer. Bai? Faenaren erdian. Bueno, bale, bitae. Zer gertatzen da? Oso bitzia da. Ze hau, latin klasikoan izan beharko zen de eta ablatibo, zeri buruz, ez? Nik ulertzen dut hori, ez? Zeri buruzkoa den marrazkia. De bita izango zena. Baina zer gertatzen da, de eta kasko obliko bat, ez dugu esango latibo edo genitibo edo ezakiz, de preposizioarekin egiten da orain noren, ez? Gaztelaniaz, italieraz, portuguesez. Orduan ikusten dut hemen, hiperkorrekzioa dagoela, ez da? De zeri buruz egiteko balio duenez, baina baita posesioa adierazteko, orduan hemen ikusten bitae, eta nire ustez saiatu dira ipitzen polit edo dotore, orduan klasiko petoan, baina konfunditu dira, hau berez izan beharko zen bai de bita, latin klasikoan, bale? Baina, bosgarren genitiboa. Maskulinoak ere badaude Silviani, de Silviano, edo dei impake, baina hori erligiosoa da, en la paz de Dios edo, ni ez naiz fidatzen grafito hauekin. Ze Vatikanon, gaur egun, oraintxe bertan, latinez hitz egiten ari dira, eta dei impake esango dute bai, artifizialki ez da, eta nik hitz egiten badut beste ni bezalako friki batekin, interneteko foro batean, ipiniko ditut akusatiboan, ipiniko ditut eme guztiak, genitiboak eta dana, peto erabiliko dut. Horretzen duzuen? Orduan, hau, artifizialki mantendu zen, ze azken, ezapide bat da, erligiosoa. Eta horregatik ez fidatzen hauekin. Bale? Hau ere, erligiosoa da, ad maiorem dei gloriam. La mayor gloria de Dios edo, ad maiorem, horrekin, baina, eta dei, genitibori, baina ez naiz fidatzen. Hemen, riami, rea. Nik uste dut, riami genitiboa dela, klasikoa. Eta rea da, riamoren alaba. Badago grafito bat, estema familiarra dena, arbol genealogikoa bezalako zehozer, eta hemen daukagu ama, Dalia, hemen daukagu baita, riamo, eta hauek dira seme alabak. Dalia da, deidre, riamo, txikia hau, bebe batena, rea, ditzen da, orduan horregatik esatzen dut, hemen, riami genitiboa dela, eta rea da, riamo horren alaba. Bide nabari zen horiek ez dira latindarrak, esan da zeltarrak direla, orduan, oso grafito polita ez da, bereian bizi zen familia zelta baten arbola edo. Bale, genitibo batzuk ikusi ditugu, ez da? Hemen Eneas, Ankises, et Venus, Fili. Ulertu behar dena, Eneas, Ankises eta Venusen semea. Fili, Filius, ordez edo Filio, ordez, normala da,
topatu dut filius abreviatuta, fili, bezala, hemen bezala, edo fil, edo fi, edo efi. Bai? Ez dago arazorik horretan. Orduan bai, aposizioan, Eneas, semea, Bidenabar barkatuz, beti daude gauza pilo bat komentatzeko, hemen hirue ezberdin agertzen dira. Ez nahi sartuko orain horrekin, ez daukadalako denborari, baina hasierako hau ezberdina da, ezta? Besteak bezalakoa ez da. Nik uste dut honekin egin nahi dutela AE diptokoa. Markatu bat hori AE diptokotik datorrela. Eta besteak ere ulertzen ditut. Kantitatea dela eta zaki zer, eta baina orain zentzen dut ez dizuet kontatu. Ezin dut eta. Baina kontua da hemen Ankizes eta Venus ipintzen duela. Nominatiboak dira, hirugarren deklinabidekoak. Baina genitibo bat izan beharko ziren, noren, ezta? Bananenek eta dituek esaten dute izen propioak gelditzen zirela fosilizatuta edo nominatiboaren forma. Ze azkenan nominatiboa da nomen egiteko kasua. Ordan izena gelditzen zela berdin horrela nominatiboan, eta uste dut hori gertatzen dela hemen eta latin bulgarrean ezaugarri bat da, ezta? Nominatiboak agertzea eta ez genitiboa. Hemen gauza bera, Jupiter, Venus, Pater. Veneris, Pater izan beharko zen, izateko Jupiter, Venusen aita, edo ez? Gauza bera da, Venus nominatiboan ikusten dugu. Hau oso polita da, oso interesgarria, bilingüe, eta ipintzen omen du, omen esaten dut ze hemen ez dut ondo ikusten, baina nik zitzo jarraitu ditut jaso ditudan irakurketak. Hori interneten daudenak, ez? In nomine pater esaten dut ipintzen duela, eta gero euskaraz atare izan. Ulertu dena aitaren izenean. Ezta? Orduan, noren bat izango zen atare, bale? Orduan, patriz egon beharko zen, genitibo bat, baina pater agertzen da. Pater ez da izen propioa, baina bananenek esaten du familia, titulo batzuk, epiteto batzuk, edo titulo batzuk ere fosilizatuta gelditzen zirena nominatiboan. Eta nik hori ulertzen dut gertatu dela hemen. Pater, apaisa, edo ez apaisek erabiltzen zuten hitz hau titulo bezala religiosoa. Eta orduan ikuste dut hori gertatu dela. Fosilizatuta dago eta genitibo bat gaizki eginda daukagu. Preposizioan inguruan esan dugu genitiboa hasi zirela egiten de preposizioarekin, eta orduan nik uste dut hemen daukagula adibide bat. Hau latin klasikoan ondo legoke de eta blatibo batekin zeri buruz esateko. Aurreko bitae, aurreko grafito horren antzeko txat jotzen dut, ze agertzen da, estena bat, pergola, etxe bat eta zuaitza, eta pergola horietan eguraldion egiten zuenean, jaten zuten edo afaltzen zuten, eta orduan hemen ipintzen du, deezu Fausto. Janari zoriontzuari buruz, edo. Orduan hau, latin klasikoan ondo legoke horrela idatzita, deezu Fausto. Baina aurrekoa, zeri buruz zenez, edo zerakoan, nire ustez, eta genitiboan agertzen zenez, genitibo gaizki erabilitako genitibo horrekin, ikusten dut hemen, gauza bera egin nahi dela, eta orduan ikusten dugula lehenengo adibidetako bat egiteko de preposizioarekin genitibo bat, bai? Bidenabar, hau da, esan dizuet, laugarren deklinabideko bakarrik bi hitz topatituela da. Hau da, horietako bat, ezu. Ezuz da janaria, baina gero utzi zioten erabiltzari zekigu zebo eman duena gelditu zen. Ez dakit, hitz baten gatik, hausartuko naizen, esatera, hirugarren mendean goleian, laugarren deklinabideak existitzen zela. Ni neu ez nahiz hausartuko. Hemen, beste adibidea daukagu, genitibo bat, preposizio batekin eginda. Ex. Hemen ipintzen du, Jesus, ja, fil, Jesus, jaberen semea, Miria, ex vir, osea, desde la Virgen Maria edo. Zer gertatzen da, hori genitibo batekin egin beharko zen preposiziorik gabe eta genitiboaren bukaerarekin.
genitiboaren bukaera ez dugu ikusten, zer bil bakarrik agertzen dago, baina ikusten dugu ex. Eta ex zen de preposizioaren antzekoa, de da mantendu dena, edo orain gaur egun daukaguna, eta ex oso antzekoa zen, hori ere ablatiboaren aurrean ipintzen zen, nondik egiteko, hau da, de bezala, zer zen zeri buruz, baina baita ere nondik. Eta nabardura zeukan de erabiltzeak, hau da, nabardura hori zen goitik bera, nondik baina goitik bera, edo hobetik txarrera. Nabardura hori ere bazuen. Nondik ere egiten zen de preposizioarekin esan dugun bezala, ex preposizioarekin ateratzen bagara nondik horretatik, ex edo bestela ab, ez bagara ateratzen, bai? Nabardurak dira. Orduan, hemen, bai argi dago Jesus atera zela Virginiaren gandik, baina aldatik klasikoak ez luke horrela esango ex batekin, bai? Kanpotik, barrutik kanpora, hau da, de bezalako adibidea, ez da? Baina hau gero utzi zioten erabiltzeari. Eta de, bai, jarraitu zuten erabiltzen, eta gaur egun daukaguna da. Horrez bat dugula, berdina, ex, zu, emo. Ulertzen dut, hau da lehen ipini duan Arria Morena, nik ulertzen dut hemen, in memoriam, ez dakit norena, hau da, norbait hilda, bal ez dakit zer deitzen dena. Eta orduan, emo eta reak, dedikatoria hau egiten diote, bai, in memoriam, Valeriorena edo Valeriarena dozakizet, noren partez, eta orduan ex batekin ipintzen dute, hori bai argi dago, ez? Hau ez dela atera haien gandik, haien gorputzaren gandik, ulertzen da, orduan gaizki dago, ez da? Eta ex zu emo, noren partez, bere emoren partez, eta rearen partez. Ria Morena alaba dena, ulertzen da? Eta bidena bat izango izuet beste gauzatxo bat. Zui, de él, edo deia, genitibo horretatik, posesioa dirazteko denez genitiboa, sortu zen adjetibo bat, taula oso batekin, zui, eta gero uz bukaera ipini, nominatiboarena, edo akusatiboan eta bar, zoran zuiuz, zuio eman duena, ez da? Baina gaztelaniaz, existitzen da, zu. Nik uste dut hemen, agian, lehenengo adibidea dugula, ex zu emo, eta ez ex zuo emo. Bai? Ex zu emo. Bai? De zu emo. Orduan, bal hori eta emo, zehozer. Bai? Oso intimo. Bale, rekapitulemos. Hirugarren mendean gaude. Eta nire iritzia da, asterizkoak. Datiboa ez da existitzen. Koherentzia da, adituek pentsatzen dutenarekin ikusi duguna genitiboaren inguruan, ez? Genitibo batzuk badaude, baina gaizki erabilita. Bai? Eta gainera daudenak dira tematikoak, lehenengo eta bigarren definabidekoak, osea, errazenak. Hirugarren definabidekoak gaizki daude guztiak. Ezta? Pentsatu behar dugu extingitzen ari dela. Genitiboa justu momentu honetan infraganti topa dugu, bai? Bere desagerpena. Ablatiboari buruz ez dut hitz egingo, zer gertatzen da, ablatiboak bukatzen zuen bokal batekin. Lehenengo definabidean A, bigarrenean U, hirugarrenean I edo E, laugarrenean U, bosgarrenean E. Akusatiboak am, em, orduan, M hori erortzen bada, gelditzen dena da bokal bat, orduan ablatiboaren berdina. Bai? Ablatibo eta akusatibo, gelditu ziren berdin. Orduan, niretzat alferrikako gauza da, ibiltzea esatenea ablatibo den edo akusatibo den topatzen dugu zehozer. Azkenean da, adituek diotena kasu oblikuo. Azkenean gelditu zena, deitu nahi duzuen bezala. Baina desagertu ziren guztiak eta gelditu zen kasu bakarra oblikuo deituko dugu, ez? Nominatiboarekin zer gertatzen da, ez dugu hitz egin nominatiboari buruz, ez? Bueno, nominatiboa klasikoa zen us. Tematikoa eta maskulinoa, bigarren definabidekoa. Canus, Filipus, Lupus, canus hori ez da canis, ez da txakurra, esan da hori, eta kano da, kano. Izena zen, ez? Eta
Paulinus eta Tullius, paterfamilias bat, eta Marius, eta Orusus, indigena agian unikum, japaks bat, dauka, hau guztiak hirugarren mendekoak, Pictus, Samuel hori berriro ere, misionero edo zeigarren sektorean, kristautasuna irakasten zuena, auskalo, hori buruz hitz egitera ere, enai zetor. Victus, Titus, Marcus, Beleian oso lagun, Beleian, ez? Inesigo batekin, oso lagun Beleian, Marcus. Amicus tertus incerta cernitur, esapidea. Gaur egun Vatikanon horrela esango dute, eta neuk hori idazten badut kamiseta batean berdin utziko dut. Klasikoan, ez? Orduan horregatik ez naiz fidatzen, eta hause da, 5. deklinabideeko hitz bakarra, komentatu dizuedana, res, gauza. Kontestu honetan agertxagatik ni ez naiz fidatzen, ezingo dut esan, ea 5. deklinabidea oraindik ere bizirik zegoen 3. mendean Beleian. Hau esapidea delako. Bai? Marku, hemen Marku, goaratzen zuen, ez? Marcus, baina Marku ere bai. Eta Marcus, Marki, filio. Hau da, filio hau, izan ahalko zen datibo bat, Markusen semearen zat. Eta izango zen datibo bakarra. Baina nik ez dut uste datibo bat denik. Nik uste dut, aposizioan dagoela Markusekin eta hau da, Markusen semea. Bale? Zergatik pensatzen dut hori, gogoratzen zarete esan dugula akusatiboak hartu zituela beste kasuen funtzioak? Eta akusatiboa airabaslea dela? Nik uste dut hori ere ikusten dugula Beleian. Eta hori da hemen daukaguna. Zergatik grafito berean, kurioso ez? Biak, us eta o. Baina us dago izen propioan eta o dago izen agutean. Nik uste dut, agian, zerrenda pasatzeko, irakasleak esaten zuela, Markus! Atzu! Bai? Baina, gero, lagunekin errekloan, Marko! Urertzen, dauzu, nik uste dut, hori zen. Dela, grafitonek diona. Hemen, quinto varius. Orduan, berri bere, biak. Eta biak izen propio... Baina Antonino bau, eta bestaldean ipintzen du Cipriano eta Domiciano, horekin. Petronio eta Marko. Osea, Markus, Marko. Aukeran duzue. Jainkoen izenak, Vulcano, Febo, Apolo, Saturno, Esculapio, horekin. Hemen ere bai, beste jainko gehiago. Bako, Esculapio, Iano, Silvano, erregeak, Rómulo, Tito Tacio, Pompilio, Tulio Hostilio, Tarquinio, Octavio Augusto Berriro, Tiberio Druso, Emu, Remo, gogoratzen zarete, Emu, bal horrekin, ez? Zegoena edo ez, dedikatu ziona, bere eriotzata gero zehose, hemen daukagu, Emo, ipintzen zuen aurrekoan, eta hemen emu. Eta nahaztu. Justu aldatzen ari zelako, eta ez egitelako nola idatzi. Bai? Teatro, neutro bat, obukaera, bebai, zerratatzen da neutroak nominatibo eta akusatibo berdinak zituen. Berdinak ziren, ez zen ezberdintzen neutroekin. Orduan nire ustez, honek izan zuen eragina maskulinoek gauza bera egiteko, berdin egiteko nominatibo eta akusatiboa, o batekin. Azkenean, neutroa eta maskulinoa desberdintzea zen gauza logikoa. Adibidez, zergatik libro da maskulinoa eta kuadernoa da neutro. Bai? Ez zen gauza logikoa orduan. Jendeak ezekien gauza bat neutroa edo maskulinoa zen edo zea raio. Bai? Orduan, biek, azkenean gauza bera eman zutenez, o bat, akusatiboan, zergatik ez, kentzea nominatiboa maskulinoan, ez? Eta guztiok urritzen dugu elkar.
Beste gauzatxo bat da, teatro, hemen te bakarrik agertzen dela eta ez TH. Teatron Greziako mailegua zen latinez, eta orduan esaten da teatrum izan behar zela. Zergatik, bukaera ez, nik uste dut ja ulertu duzuela, edo ez. Bai? Dizkipuli boni. Eta hasierako zergatik ez da TH. Gogoratzen zare TH hori ezela euskatzen eta ezela idazten, beste zaugarrietako bat dela. Pinpan. Absurdo amor. Adjetibo batekin. Absurdo amor, ispilu bat edo imitatu nahi duena, eta orduan Roma irakurtzen da, amor irakurtzen badugu alderantziz. Orduan hemen, absurdo horekin. Agian norbaitek galdetuko du, zergatik ez amore. Eta biak akusatiboan. Amore ipintzen badute, Roma ez da irakurriko. Bururatzen zait, Baina bai ikusten dugu absurdo, eta ez absurduz. Badago beste bat, dena den, tamalez ez dago argazkirik, ez dakit zergatik, baina ipintzen du, hau da Sosirunia Beleia ostraka base, atala, eta hortik atera dundik informazio estratigrafiko guztia, eta beti kontu zibili naiz, jakiteko adibidez hemen esaten du, sektor 5, joaten zarete sektor 5 eta kronologia jakitea daukazue, eta bla bla bla, batxorde zientifikoak egin zuena. Kontestualizatu eta profito bakoitza bere kontestuan ikertu. Ipintzen du, pater nostrum, pater nominatibo, baina ja azaldu dut zergatik pesatzen dudan pater fosilizatuta gelditu zela, ez? Nominatiboan. Nostrum bai akusatiboa da. Zergatik ez nostro, zergatik M, bueno, kontestu religiosoa denez, agian dotoreago edo politago duzuzenago, ez? Idatzen nahi zutelako hori, baina ikusi, akusatiboa. Plurala, ikusi ditugu singularra. Plurala, beati da bakarra, topatu dudan bakarra, klasikoa. Baina beati pauperu espiritu. Bienaventurados los pobres de espiritu. Erlijioarekin ernez bidatzen bi, badakizuen. Orduan, ez dit balio, adibide honek, eta da bakarra. Bide nabar kontatu behar dizuet beste gauza pare bat, barkada zuen. Espiritu da, esan dugu laugarren deklinabideko bi hitz topa ditu dela. Esuz, zenbat, ez da, janaria, hau da bestea, espirituz, ez dit balio. Alde batetik, erlijiosoa delako kontestu. Bestalde, espiritu gaztelaniaz fosilizatu eta mantentzen dugulako, urekin, eta ez espiritu. Portugalen edo Italian o bat hartu du. Eta gertatu zaio, komentatu duguna, laugarren deklinabidetik, bigarren deklinabidera pasa egin zutela. Baina, Hispanian hori ez da gertatu, gertitu da u batekin hitz arraro bezala, fosil bat bezala. Orduan ez digu balio. Eta bestea da pauperu, gogoratzen zarete hirugarren deklinalidetik bigarrenera pasa eta adibidea zen pauper. Hemen daukazuen, pauperu. Hau izan beharko zen, pauperez, espiritu, eta pauperez, behatirekin konzertatzen felices, bienaventurados, los pobres, de qué, en cuanto a qué, del espiritu. Baina pauperu eta espiritu daude konzertatzen, horrek esan nahi du, nire ustez, ez zutela oso ondo ulertzen latin klasikoa, preposizioak kendu eta eta ez ulertu, eta gainera u bat dago, ez? Eta ez agian analogiagatik espiritu horrekin edo komentatzen duguna, ez? U eta justu, aldatzen ari zenez, ez ekiten zer idatzi. Baina... Tempus fugit. Baina jakiteko, pluralean ere gertatzen zen, topatu dut Xalios. Pontifices, sacerdote izen batzuk dira. Pontifices, hirugarren deklinabidekoa denez, plurala hirugarren deklinabidean ez. Nominatiboa eta akusatiboa berdinak dira, orduan ezin digu lagundu. Besta, sacerdotisa batzuk besta jainkosarenak, hau gureak edo augustariak izan daitezke, beste mota, hau ipintzen du,
flaminez, eta txoi batekin eta ele bat ipinita hor, oso simpatiko, eta arira, sarioz, eta ez sari, orduan bai ikusten dugu, akusatiboa nominatiboaren kasuan dagoela pluralean. Eta flexio matematikoan edo hirugarren deklinabietan ikus dezakegu hori, topatu ditudan nominatiboak, ferox, baina ferox ez da feroke edo, osea, nominatiboa da, ez da akusatiboa. Baina zer gertatzen da, epigrafik daten banken, 80 aldiz topatu dudala ferox horrela. Orduan, izen propioa zen, eta fosilizatuta dago nominatiboan. Gauza bera, kaesar, gainera hemen, kontuz idatzi dute eta saiatu dira klasikoan ipintzen, ze kaesar ipin dute eta ez kesar, eta beste batean, gogoratzen bazarete agertzen zen Cesar. Eia bihurtuta. Amor omnia vicit, hau da, Kristo aurreko lehenengo mendeko sententzia, zita bat, Virgilioren zita da, orduan, gaur egun ere horrela esango genuke. Kamiseta batean oso polita. Eta horrela, omnia vicit amor. Orduan, horregatik amor eta ez amore edo, ez? Gainera, akats ortografikoekin, ez? Unmia, eta ez omnia, unmia. Ez que omnia ze palabra, normala, ez? U eta o, nahaztu eta, polita, da gero. Homo disponit, ez homo proponit, homo disponit, ez? Kontestu religioso baten, ez eta ez ja humanistikoa, bale, venga, homo proponit, zet deus disponit. Deus eta homo, klasikoan, baina sententzia edo adaio religiosoa da, orduan nik ez naiz bidatzen. Gauzatxo bat, Bananenek, las lenguas románicas no han conservado en conjunto más que los acusativos del singular y del plural. Es verdad que persisten residuos dispersos del nominativo, por ejemplo, Dios, en español. O sea, justo adibide hori ematen du. Dio, bihurtu da italieraz, baina gaztelaniaz mantendu du ese, orduan fosilizatuta dago izen propioa delakoan edo ez, jainko bakarra egoteagatik kristautasunean, bai? Abisuz invokat, beste esapide bat klasikoan, baina esapidea denez, horregatik, zintxo nominatiboan, abizun zintxo, objeto zuzena, akusatiboan, baina bai daude akats ortografikoak, abizuz, amildegia deitzen du edo, bi ese, egon beharko ziren, eta i griega, baina geminadak simplifikatzen direnez Hispanian, koherentea ez da, abizuz horrela egotea idatzita. Eta ad infinium meo corde deitre, hemen daukagu korde, eta ez kor, eta ikusi dugu bestean kor. Neutroak nominatibo eta akusatibo berdinak ditu. Orduan, hau, klasikoan bakarrik ablatiboa izan alko zen. Eta zer da ba? Hasta el infinito estarás en mi corazón deidre? Ablatibo bat? Bueno, agian bai. Edo agian da bokatibo bat, baina korde forma horrekin ez. Hasta el infinito, mi corazón, deidre. Ez dakit, kontua da korde, susmagarria dela, oso. Ze horrekin arian, nahi dutena da, maskulino bezala tratatu neutrori. Bai? Ez dakit, baina neutroaren kontua, hemen agian ikus dezakegu. Eta ad infinium, azkenean M ordez N. Zergatik ipini dute, agian formalago egiteko, ez? Ze eriotza baldin bada eta goitzen ari bada, formal edo per saecula saeculorum, ez? Gaur egun esaten dugun bezala, ad infinitum. Eta jandu T bat ad infinium ipini du eta N bat bukaeran orduan. Niretzat, hori da, ezekitelako ez da nola egiten zen. Berez, ez? Zaila nahiko astuta zegoela kontua, ez? 3. mendean. Bai ikusten ditugu akusatiboak nominatiboaren posizioan 3. deklinabietan Simone eta Simon, hemen ez da oso ikusten baina Virgine eta ez Virgo akusatiboa, Virgine meo cuore, italiano, beleia, cuore, kor eta korde, osea, 3 formas berdinak esateko corazón. Nik uste dut hemen neutroarekin, ez? Oso sumagarria dela, hau. Uste dut, gertatzen dela da, maskulino bezala tratatzen ari direla, eta orduan hori ipintzen dute, bai? Zenean ipini behar. Ulertu daiteke, hori epedagogikoa dela, parisilago bat bihurtzeko, edo,
Baina neutroarenak moskeatzen nago, bueltaka, egoteko. Samuel Jesus neto Beleian, Samuel Jesus nacido en Beleia, neto, esnatuz, pater pontifice, pater nominatiboan, badakigu zeratik, pontifice, eta ez pontifex akusatiboan, eta elkarrekin daude. Eta hemen gauza bera, Mario Gallo, Máximo Pontifice, eta ez Maximus Pontifex, akusatiboak dira. Eta bidena da, Gallo, con Y, zepolita, agian lehena. Algarben, Portugalen, topatu zen berdina, Gallo, ez da bakarra berez, ez? Beleiana. Eta bukatu dezaketemen, eta deklinabidearen galera kontatu dizuet, eta horrekin konformatu, edo nahi baduzu, edo ematen badizkidazue, beste 5 minutu, kontatuko dizuet, zagatik kakekikoku eta zatezizozu. Zuek esango duzue. Nekatuta zaudete, bueno, Tácito, Horacio, Virgilio, eta goratzen zarete, ti eta ki taldeak asimilatu, ez da? Asimilazioa, goratzen, horrekin fonetika kontu bat da horrein, bai? Horatius zen, latin klasikoan, eta C bat ikusten dugu. Orduan, hori ja gertatu da. 3. mendean, Beleian ja gertatu da asimilazioa. Adituek ez dakite noiz gertatu zen hori. Dakitena da, sekuentzia horiek, emaitza ezberdinak eman zituztela Imperio osoan zehar, baina bai pentsatzen dute Hispanian biek emaitza berdina izan zutela, eta aldi berean gertatu zela. Ez dakitena da, noiz. Pentsatzen da, 3. mendean hasi zela gertatzen, baina 2 mende behar izan zirela konsagratzeko edo, hizkuntza idatzian. Bueno, 3. mendean, nik uste dut, ja gertatu dela. Horazio, kasuan, argi dago ze. C bat dago eta ez D bat. Orduan hau gagian, oskatzen zen Horazio, edo lako zeo zen. Baina Takito, nola dakigu Tatzito zen, ala ez? C bat ere, bat badago bai, eta segituan I bat, normalena izango da berdina oskatzea, ez? Baina, bueno, hori izango zen suposatzea, bale. Baina nik ikusi dut, euskarazko grafito honetan, neu, Beleian, gori, bizina, topatu zena, 22. sondeoan, eta hori dago bidumetik kanpo, arrezitik kanpo, hau da ez alde zaharrean, baizik eta auzo berri batean, gainera muin baten gainean, zegoena, orduan, bai goiko Beleia, oza, gori inkorritzen dut goiko Beleia dela, eta ez goria. Dena den, arira. Bizina, bizi, orain gaur egun zetaz da. Habitar edo bibir, ez da? Bale, eta B, ez? Ondo. Zergatik hemen in Beleia bizi, uberekin, osea, nahazketa B eta ube, gogoratzen, adibide polik bat, eta zerekin, orduan C eta S, konfunditzen badira, bai, tatzitu eta Horatio, bai. Eta gainera hemen oso polita da, ze in Beleia latina da, ez du ipintzen Beleian, aurrekoan bezala baina gero bizi, ze euskarazkoa ditza, pinza joan zitzaion. Egiari, oso polita da. Eta, orduan, zazezizozu, ulertu dugu, zezi, osea, E-I, beti hor nota ematen, zergatikoa, ikusi duzu zergatik, ez da? Besteak, kakoku mantendu zen latin klasikoaren ahoskera, K bezala, kakoku. Zezi, oien, kasuan, bai, gertatu zena ikusi dugu. Bai, eta Beleiak data emango luke. Bale, eta kakekikoku, bale, eta keki, zergatik gurekin gaztelaniaz. Bale, topatzen dugu ankizez, eta topatzen dugu akiles. Eta esan da, hori gaztelania dela. Izan beharko zen, CH. Zeizen zeharrak dira, greaz idazten dira, J batekin, eta orduan hori transkribitzen da latin kultuan CH. Bai? Ze gertatzen da? Gertatzen da, H-erik ez zela idazten, bulgarrean ez zelako ahoskatzen. Orduan, nik ez dut faltan botako H hori. Baina ez bada ipintzen, C bakarra ja ez da ki. Latin klasikoan bai zen, Takito bezala, baina
bai? Esan dugu tatzito eta orazio aldaketa hori ja gertatuta zegoela. Orduan, nola raio idatziko dugu, 3. mendean, ki. Bai? Jarraitzen hau zuen? Nola raio idatziko dugu, ki. Ka batekin, erromatarrek ez zuten erabiltzen zuten mailegu gutxitarako, adibidez, kalendaz, hitz etruzkoa da, baina ez zuten erabiltzen zuten C, hori, ez, klasikoan. Kekiko U egiteko, baina keki ja ez dugu, jazen da, ez? Keki egiteko ja ez dugu. Orduan, zein gelditzen da ba? Bakarra, hau, ku, karo esaten da, baina hau izango zen akuilez. Klasikoan, ku, horrela irakurtzen zen, akuilez eta anguizez. Eta esan da, sekagada, arkeologoa, sekagada egin duen, ez? Bueno, fijatu, sekuano izena idazten zen ku batekin, zergatik hemen dago C, eta U, eta ez U, sekuano, eta zergatik beste batean ez dago argazkirik Markus, osea, ku beti U batekin jarraian dagoenez, konfunditu dira eta ipini dute C, ez? Horrela, ahoskatzen zelako, ku. Baina gero esan dute A eta nominatiboaren bukaera, baita oso gutxi ja kontrolatzen zutena, ikusi dugu bezala, badazpada ipiniko dut us osorik eta C horri ipiniko diot us, ez nago ziur, Q bezalakoa den eta beti U batekin egon behar den edo segertako badazpada bi U. Bai? Eta gero hau da beste adibide bat. Goratzen zarete esan genuela pronombreari izen baten bukaerekin adibide bat zegoela. Ikustu dut hau dela, kuo. Agertzen da beste grafito batean ez dago argazkirik horrena ero ez, eta orduan horregatik egin dute kaptura pantailan nire txostenean. Kuo, izango zen, ipintzen du kuo proditurus, eta ulertu da kui prodest, bezalako kontu batela, ez? Orduan hori izan beharko zen latin klasikoan kui, C-U-I, akien, nori, bai? Baina gertatzen da, kuo ikusten dugula, datibo eta ablatibo pluralean, beti berdinak izaten ziren ez analogia kontu bat gertatu omen zen hemen, eta orduan ablatiboaren bukaera ipini zioten datiboari, bai? Joera zegoen beti datibo eta ablatibo berdin egiteko. Eta gainera, ablatiboa izango zen gurekin, baina agertzen da, C batekin, C-U. Jarraitzen ari zarete? Kontua da, kui idazten bada C-U-I, zeia ikusi dugu kua, hori Pompeian bidena bar, askotan, dago ja dokumentatuta lehenengo mendean, oza, 2 mende, ez? Horrean, lehenago. Orduan, bai, kua idazten bada C-U-A, kuo, C-U-O, bai? Kui, C-U-I, ere bai, eta orduan, ku gelditzen da libre egiteko ki eta ke. Kakekiko ku, ulertzen du gorela. Beste adibide bat, sekund, C-U zen eta hemen kontrakoa, ku batekin ipini, bai? Bidena bar, beste adibide batzuk, H horren falta, bakus, grekeraz H bat zuen, edo J bat zen, orduan gauza bere esan beharko zen, bakus, CH, Aquiles, edo Akises, bezala, H-rik gabe erantzen da. Eta gero hemen Virgin, ez? Osa, Virginia, berekin, toma, eta I ebihurtu, bai, Bergine, ez? Nahazketa hori, I eta E. Dena den, grekeraz, hitz bat, J daukana, mailegua dena latinez, eta gaztelaniaz mantentzen duguna, abertopatzen dudana, hasi nintzen pesatzen, eta bururatu zitzaidanela izan zen, jimera, bilatu eta topa. Se ha encontrado una inscripción epigráfica den banken, Malagan, mosaiko batean agertzen da, jimera, kurekin. Angises eta Aquiles, bezalako adibidea. Berdina. Orduan, bereia ez da hain arraroa. Malagan ere hori agertzen da. Bai? Asko gustatzen zaizkit, ortografia gatzak, ze azkenean, haiei esker jakin dezakegu ze ahoskera behinetan zegoen eta dagoen gaur egun. Mutrikuarrez hitz egiten badugu harri batean eta lurperatzen badugu eta tokatzen badute 4.000 urtean,
zer esango dute, faltsua dela ez delako ikusten dugun batua hori literaturan? Gauza oso antzekoa da. Orduan, iban asfaltas de ortografia. Nik ez dut punturik gertzen, ikasleri. Ortografia idatzen nahi duzu handezak. Nahi duzuen jakin gehiago, pues behitu. soziruñabelia.org informes, ostraka bazen hor dauz kasuera ostraka guztiak, eta informazio estratigrafikoa dana dago hemen. Informes hor daude guztiak kontrakoak eta aldekoak. Azkena, aldekoen azkena nirea da. Zegin den azkena da, bukatu nuen ekainan. Eta gaia jarraituen nahi baduzu eta galderak baldin badituzue, erantzuteko prest gaituzue guztiak, arkeologak bebai, blog honetan, amata.com blogean, aurten, urtearen hasieran sortu zena, horretarako. Eta bukatu dut, eskerrik asko hain dizkipuli boni izategatik, kuidakent, benesebe, audio, azterketarik ez.